Berrondoko, pues, hau da sarrera nagusia, hor eskaparatez horrekin, eta ingo dugu sartu izango bagina bezala handik. Eta hemen arrotzen dugu espazio diafano, pareta horrekin hor, hau hemen, hemen bukatzen da. Hor dugu vinilo hau, joan emozionatu delako, lurra estilo ontakoa da. Gotxiko bi bigaiek iten bastante guapo. De foto, foku, ikusten zimezela eskobak. Eta puska horrek iten duela, ikusten da. Eta hori, eta ateago. Hemen, atzin, bueltatuta egingo dugu, hori ikusten da igual marka, arko bat, pareta puska hori bukata. Eta hemen izango zen, hori da portaletik sartzeko atia. Hau, eskretori txiki bat. Horra, palak eskalera azpegin, joku kaliburuta sartzeko. Hau da ez txikia, nino hemengo arko horrekin, ja bertze toke bat hartzeko. Hau izango da esperalekoa bezala. Eta hemen, daude bi bulegu eta komuna. Komuna moldatu dugula pixkoak eskerrak, dago zerriña, oseak hau ez zitirosten. Butxa del kopon. Hemen dago bertze bulegua, nio hor dago beria. Bera txikina. Da txikina da ona. Bine, da beria. Eta hau da bertzea. Bertze bulegoa, bertze eskritorio batekin. Hau da fina, bina dekonuzia. Eta badago aukera ere, hemen arkoa ginezkero, pues ateko zen bertze aldin. Obviamente, eta izango zen hemendik araño. Eta horixe.